Mi. Vu que c'est Fa. Ah oui, Fa, voilà. Mi et Do. Ré, Mi bémol et Fa. D'accord. Musika munduan izan giten erakasle, guraso, zale, ala ikasle, frangotan galdera berberak heldu zauzkigu. Hara nola, besteak beste, zoin da musika tresna baten ikasteko adin egokia. Ta egun batez, musika ustea erabakiko ote duta. Eta noiz xautu beharko ditut 1.500 euro hiru botoineko puska batentzat. Azken finean, zer da musika? Musika eskola zertarako? Nik garaje batean lagunekin ikasi nuen jotzen, musika eskolatik urrun. Ah, musika, ze xaramela. Ta nola ez, solfeoa. Ah, izena ere beldurgarria duen lauburuta 8 zangoko munstroa. Bon, horiakola, Garazi Baigorriko Iparalai musika eskolako hainbat ikasleekin 2015 urtean gauzatutako esperimentazio bat duzie ondoko hau. Urte betez, Trikititsa Tailerreko asteroko saio kolektiboetan lan egin ondoan, aste bateko epearekin sortutako lanaren emaitza. Hau da, ez adioik proiektua, 9 kantu sorkuntza eta herrikoiez osatu grabaketa. Enetako diska baten grabatzea da esperientzia berri bat, ez dugula guziz usaia edo itura diska baten grabatzeko eta ez dugula ere posibilitatea. Eta gure adinean ukanitea xantza hori grabatzeko da esperientzia hon bat eta konzentratu behar gira, baina ere plazera zentafer, elgarrekin gira, puskal lagunak gira eta... Baina ez digira trompatu behar jala ere. Galderak pausatuko dira gero guri buruz, zergatik hori indugun. Ontsa da, stresa piskat badut. Ditu 10 kantuk, joski lan handia dela. Pazientzia, seriostasuna. Aukera ona bat da, ustez ez dugu 1000 disko grabatuko gure bizian. Pour moi, c'est quand même impressionnant. Enfin, les gens ils vont pouvoir l'acheter, l'écouter et ils vont nous découvrir. Enfin, pour moi, c'est les gens, les célébrités quoi, qui font des CD. Donc, ça me fait bizarre. Oui. Eta zu kusten zira CD batean Intermarchen... Bai, ez dakit, zuk ez. Ez bate. Musikak ekartzen dio norberari, behaz konfiantza, oreka bat, eta ezagutza bat ere, bere pertsonaren ezagutzeko, eta emozioen transmititzeko, eta azken finean oreka bat, hori uste dut. Hagemanen sortzeko besteekin, eta plazera hartzeko, plazera transmititzeko, konzentrazioa, disiplina, hori guzia ekartzen du musikak. Orduan ezagutzen dugu, grabatzea goazela 8 kanta, beste 2 grabatuak dira. Orduan, gaur goizeko lana izango zen grabatzea, goatzen dira. Hasiko gara nahiarekin, errex pixkat azteko errex, hori da, honez, zut lan duta euskazunez, orduan zure fanangoa grabatuko dugu, pam! Orduan, nik uste egin berko genukera, nahiarekin hasi eta besteak, botoi, lanean ze hau da momentua. Hartzen zarete, Charlotte eta Lorez, pixka bat pentsatzen, kakiko mokekerekin egin berezuen kantan, bafitzak egin behar dezuena, albalin badezure jarri estruktura. Mesedez, hori da importantea, barruari ditxita, dena garbi ukutzea zer egin behar deun. Eta hori ezin du gertatu momentu hortan oain zer, oso garbi uki zer, ni uste nahiko garbiak azuela, baina hori uki munduan, bai? Beraz, sartu nintzen musikaren munduan Ema Dutreek ilan. Duela 7 urtea nintzala trikian. Eta ikusiz baitut lagun batzu handiagoak direnak eta trikia izirenak dola aspaldi. Eta ikusiz nola jotzen zuzen nahi nien entxatu. Eta Emaik ilan entxatu dugu eta maite dugu bai. Nik duela 5 urtea nintzala trikian.
Biziki maitenin talde bat, leheno deitzen zen kantuz. Ziren nebi otio hor jotzen zutenak eta hortik hasi niz. Solfeja 7 urtetan hasi nin, Garazin, Iparjalai eskolan. Eta gero trikia hautatu nin. Tikidanik ikusten nituen trikilariak eta maite nuen eta hasi dut txistua lehenik. Gero hasi dut trikia. Zenda txistua 6 urtekin hasi dut eta 6 urtekin ezin nuen trikia hasi. Ordan gero 8 urtekin hasi dut trikia. Eta gero pianoa hasi dut. Eta hiru instrumentu egiten ditut. J'ai commencé petite, vers 6 ans, 7 ans. J'ai fait 1 an de solfège, après j'ai commencé l'accordéon. Et du coup, après j'ai voulu commencer le pandero. Et ça fait 2-3 ans que je fais du pandero maintenant. Ni dola 3 urte hasi nintzela musika jotzen. Eta nahi nuen entzatu trikia. Eta maitatu dut, orduan segitu dut eta voilà. Trikitisa tipitik jotzen eta ez dakit sobera zenako nahi nien ikasi eta gio ikasi eta beti segitu eta plazera hartuik biztan dena. Ni musikan hartzea hasi niz 6 urtetan, 6 edo 7 urtetan, Iparjalaian trikia ikasiz. Lehenik ere hasi nintzen kantuz, pixkat taldean, kantu eta dantza taldean, eta hala. Nik txipi nintzelarik egin dut levei musikal, eta gero egin dut klarineta, eta gero ez dut sobera maitatu, beraz gero trikia hasi dut, zenta trikiaren soinua biziki alaia da eta ara. Duela 4 urte trikia ikasten dut dara. Eta urte honetan, ene erakaslea, kajona eta kriskitzinak erakutsi ditu. Ni astapenean obligatua izan nintzen solfeja egitea. Urte bat iraun zuen eta gero instrumentoa hasi nuen. Nik berdin, amak ezan zautan, eta julenek hasi du solfeja hor zure joitzen zira. Eta hor ondoko urtean pianoa hasi nuen. Musika hasi nuen 8 edo 9 urtetan, trikiarekin. Eta geroztik panderoa ikasi dut ere. Entxatzen dut? Kaskoekin? Esango diat, jarri kaskoak, baina jarriko juk erritmo bat eta horren gainean jo beharko du. Jarraitzeko, ez fitetzeko edo ez bantxotzeko. Nolazak honen gainean? Hori? Pa, 2, 3, lau. Proiektu hori urte bateko lana dela eta nik sorkuntza bat egin dut. Eta izigarri plazera hartzen dut proiektu horretan parte hartzea eta ikustia nola aintzinatzen den. Orduan bai sorkuntzat grabatu dute. Oinarri sartu nien aire bat eta biribilketan sartu nien eta ondotik beste 3 parte asmatu nitien eta ez da bate berdin mikro baten aintzinean grabatzea eta karrikan jotzea. Ene ustez biziki polita da hor sorkuntza lantze hori, tipitik usaia hori emaitea ikasleeri
eta beldur hori gainditzea, erabetasun hori eta gainditzea, eta usaia hori hartzea tipitik, eta jostatzea bere musika tresnarekin. Eta biztan dena bizik importanta da beharria lantzea, memoria eta disiplina. Eta horren ustez, olako nerabeek aixe janen dute, zer lortu duten, zer ez hainuntza, eta autokritika okanen dute, eta hori importanta da ohartzea, lan finitu batean nola ateratzen den beren emaitza. Gure kantuak eginez, badira asmatuak eta badira berri zartiak. Eta zu adibidez induzu asmaketa bat ez? Baita leska eginten ginen ez bakarrik. Hartu ditugu akordioak denak elgarrekin. Eta gero batzuk segitzen zuten akordioetan, eta beste batzuk improvisatzen zuten. Eta melodi bat sortzen zen, eta gero egin du kantu bat. Eta barzen izen bat gero kantuarentzat, hirugarren kantua da, eta urtean, hirugarren hilabetea da martxoa. Hortik ateatu dugu martxo izena. Guretzat bai lehen aldia zen, nik deia asmatu nitin kantu bat edo bizpailu, eta hor berrizita taldeka ez da gauza bera, bada akordioak gainetik da pixkan nahasketa bat, eta aldiz bakarrik itea ez da gauza bera. Eta besteekin baditugu beste idei batzu, beste... Hori da, taldeka egetxo da pixkatzen da, bada inspirazio gehiago iduriz, eta... Egia erran xantza ikaragarri bat duk musika eskola batetaik pasatzea, sustut asmaketaren zat. Zenta beti luzaz, musikalariek jo dute haitzen zuten musika eta besterik ez. Eta proiektu hori esker izan da biziki garantzitsua, zenta gaztek asmaketan hasi dira. Eta anitz musika berri, anitz gauza berri ikarri duzte, eta hori eskual kulturari ikararriko aberastasun bat emaiten du. Izu nien familia ida musikan, salbu ama. Bada ita, bada Joan eta Angie. Zertan aitira? Ida pianoan aita, Joan gitarran eta Angie baterian. Gure haurtzaroan gauzak arrundlifenta ziren, zenta gure burrasuen lehentasuna zen guri lanian hartzia ikastea. Lehentasuna zen lana, bigarrentasuna lana, eta beste plazarrak baginituen ere ondotik urrun jiten ziren. Eta nik eundanotik biziki maite izan dut musika. Eta hori ene bizian biziki falte indat luzaz, eta honditu nizalaik esantzaukan dut gehiago musika entzutia eta ikustia. Eta hartakotz haurrak mundura jindirelaik egin dut baita espadakoa zela ene horren emaitia musika eskolarat eta musika ikaszezaten. Kusteko hea guztoi bazuten, ez ezaten hutsin beden hori beren bizian, eta behaz hiru haurrak izan dira iparalai elkartean, musika ikasten, eta hiruek biziki maite izan dute eta maite dute oraino.
eta elkarretaratzen dira ere onaino, hirua musikan hartzen dira elgarrekilan eta Alimaleko plazera da. Ez dut bate familia musikaria, baina egia familiak beti maitatu dira euskal kultura eta kantuak eta berba horrek ere indila ene musikaren gustuaren garatzean edo ez da. Musikak badu tokiala ere aski importante bat ene bizitzan, egun guziz hain iztrikian edo beti musika badut inguruan, edo musika entzuten dut mugiko jan grabatu baitut musika bat, edo interneten, edo trikia jotzean etxatxartzen nintzalaik, beraz egun guziz badut musika ene bizian. Ni ustez sorkuntza da eguneroko lan bat gure musika tresnarekin, zenta aurten ditut sortu eta guai arte nuen sekulan pentsatu kanturik sortuko nuela. Hola, egun batez hartzean trikia doinu bat jintzaut eta beraz landu dut eta segitu dut eta aitzolen laguntzaren bidez ere sorkuntzan parte hartu dut eta ene kantuak asmatu ditut, bizpairu eta... Eta gero, lana, biztanda behar da lana fornitu, irregularki, behar zer nahi du, behar da engaiamendu bat eta disiplina bat emaitza baten ukaiteko. Gero bada adin gaizto bat, hor da nera bezaroa, hor hainitzak abandonatzen dute, ez baitute zentzurik atxemaiten, edo ez dute proiektua erakargarri atxemaiten, edo aspertzen dira, ez dakit, edo zailegi da, zen behar baita lan eginez bada emaitza bat. Ez dakit, denez zinez prozesurik musika baten asmatzeko, baina egun batez hartzen alduzu instrumentu bat, eta ez dakit, zure umurearen arabera asmatzen duzu airikipi bat, heldu zauzu, eta gero segitzen duzu hildo beretik, eta segida heldu zauzu, eta gero pixkat behuzu pixkat banatu zure lana, eta emeki sortzen da aire bat, eta Bigazu, oso ondo. Hola egiten dute txalo itxuek ezko. Bai. Torrita entzuten dugu? Bai. Bai? Banaka? Banaka. Seinale osoa. Apala. Mendik apaltzen aldute? Bai. Nik bateria jotzen dut. Eta nik pianoa eta gitarra pala. Bateriak ortsoak hartzen ditut oren erdi bat aste guziz. Gero badira atelierak ere nahi duten entzat. Ene kasuan nik hasiko dut atelier bat hor. Edo biga, kusiko. Nik ere berdin oren erdi bat pianoa eta oren erdi bat basua eta gero badira atelierak, atelier rock edo atelier jazz edo eta gero korala egiten da. Eta aurten sortuta atelier berri bat MAO ordinagailuz asistatutako musika. Aski estrazagarria da estapenean, dena prestatzen dauzute eta ez da soinu bat ere eta orzu behar hasi eta albezain bat petio guti eginez. Baina, gero hasita sartzen zira eta ez duzu gehiago anzten dituzu biskat mikroak denetan eta gero da. Sartzen zira gehiago zure munduan. Eni gaur egon musikak ekartzen dit animaleko zerbaiten ebizian. Bizki maite dut eta segitu nahi dut ondoko urteetan. Solfeja, ez dut sobera maitatu gintuzten 6 urteetan. Ez dakit gazki balio den 6 urte solfeja itea. Bai. Ez da beharrezkoa, ez da musika jotzen ez da beti baliatzen solfeja. Gabe egiten alda, baina egesten du. Bai, hobeki da hastea solfejarekin, naiz eta ez maite.
Nik solfegoa nien bat emaite, ordean beti beharriz ikasiatu eta iriak eta beharria lantzen nien. Eta guai? Guai, Iturbideren panderoa, laugarrena, urrena. Musikan, maite dut placer egiten duela, jotzen duzularik kantak, adibidez, uste duzu ezin duzula kanta hau ikasi eta dena, eta usten zira, eta gero sobra maite duzu, gero batzutan aspertzen zira kanta horretaz. Untsa da, placer egiten du jotzea. Improvisaketan lantzen dugu gero aide batzuk sortzeko eta improvisaketa pertsualki ez dut biziki maite, praktikoa da eta gero nahi duzuna ateratzen eta esprimitzen alduzu. Enetzat musika da pixkat eguneroko gauza bat. Ez da pasione handi bat, baina gauza bat aski importantea enetzat ala ere. Nik ere hainitz importantea da. Musika hainitz eskutatzen dut eta trikia ere hainitz jotzen dut. Familian girelaik adibidez. Placer bada, beraz nahi dutan laik iten dut, defenditzen du. Denbora bat dutalaik musikan hariniz. C'est une activité qui me prend du temps parce que à côté je fais aussi de la danse et il y a les cours aussi à l'école, donc j'essaye de bien m'organiser, mais c'est vrai que ça prend du temps. Enetako ahalbide bat da ihes egiteko ene buruan, pixat. Placer bada, beraz alaitzeko eta edo afari batzuetan eta familiaekin beti untsa da euskat musika ekartzea eta dantzatzeko, kantatzeko. Besta iten aldugu instrumentu horrekin eta ikusten alditugu jendeak dantzatzen eta hori edera da, atxemaiten dut edera dela. Etxean girelaik eta hola lagunen familian jotzen dut hola batzutan alaitzeko pixkat eta hori gustatzen zait. Grâce à la musique, je peux rencontrer des gens et maintenant on a même monté un petit groupe qui commence. On commence à faire un peu à jouer. Il faut qu'on se fasse connaître maintenant, mais oui, c'est surtout des rencontres avec les gens. Alors le groupe s'appelle Kaki Komo Keke. Baien zundutan disko hori biziki aberasgarria iduritu zait, proiektu aberatsa biziki gainera nerabeekin eramana, hori ez da ere egisa, adin hortan motibatzia ikasleak, eta suposatzen ditu hainitz horren lan, horren gibelean, biztan dena sormena landu baituzue eta ikasleek baitute dena sortu, zautuak egin dituzte, melodiak atseman, ritmoak, tonuak,
eta dena eraiki dute beren artean, pieza bakoitzaren forma, eta biztan dena beste musika tresnak ere sagaraziz, hor ere behar da gogoetatu, eta nun eta nola jo, eta zinez ageri da gozatzen dutela elgarrekin, eta divertitzen direla, eta hori da biziki importantaen ustez. Badu 21 urte ezautzen dutela Iparralai Musika Eskola, eta guai arte barreatu ziren 5 lekutan. Biziki baldintza txarrak ziren, erakasleak ez zuten elgar ikusten, biziki zaila zen proiektuen sortzeko. Horai, irailaz geroz sartu gira jauregi untan, Donazarreko jauregi pribatu batetan. Egan nahi du, ala ere, abantail tipi bat badela, denak elgarrekin girela teilatuaren azpian, gero behar da beti lan egin, behar dira gauzak hobetu, soinu malan, biziki txarra baita, ez dira egokiak gela guziak, baina emeki espero dugu baldintza hobeak izaitea. Orokorki, plaza handia emaitenik zentak usten dituk gazte horiek somatetan investitu diren beren musikaikilan, eta ohartu dira ere denak, zituztela gaitasunak, uste beno handiogoak musikari buruz, eta gai zirela anitz asmaketa egiteko, eta elgarrekilan hartzeko, edo zuen instrumentuek ilan, eta instrumentuak izaiten altzera beren biziko laguna ere, beti enguzitako bizian baliatzen alzutena. Hola agertzen da Iparralai Eskola, bizi dela, proiektuak baditugula eta... Proiektu honek erakusten du koherentzia badela lujaldearekin preseski Trikitixa eskola hori ageriko da herri-zerri plazetan eta gazte horiek sartuko dira pesta taldeetan, eskuinta ezker, eta berdin ikusiko dira pesta horien animatzen, eta hori da polita ikustea konektatua dela lujaldearekin, eta parte hartzailea dela, eta horrek gogoa piztuko du, biztan dena beste ikasleen baitan ere, eta musika eskolan, kristoin eragina ukanen du, olako proiektuak zenta garbia da, CD bat bada guai, eta polita dena ere, da Euskararen lekua, zenta hor egualdeko musikari batzu etorri dira, beren komunikazio hizkuntza Euskara da, bikain. Ni 20 urtetan pentsatzen dut baiet, zenu segituko utara musika jotzen, berba ez talde batetan edo hola, baina ala ere jotzen. Ez adioik! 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 Ez adioik!